geurean Europako hiriburu kultural alde honetan zoritzarrez eta paradoxikoki kulturaren adierazgarria den etxe hau, eraikin hau 1898 urteko Miracruz 19 eraikina botatzeko asmotan dabiltza. Eraikin hau Gros-auzoko zaharrenetakoa eta emblematikoenetakoa da, eta zer esanik ez ikusgarrienetakoa. Balore arkitektonikoa ikuspegitik garrantzia handikoa da, hiriko beste inongo etxetan aurkituko ez ditugun ezaugarriak dituetan. Esan behar da gainera, kale bereko Espinus izeneko ardeko eraikinarekin eta Juan Carlos Gerraren arrazionalistarekin batera, anauzpaldean dagoena, gune paregabea osatzen dutela, hiri osoan aipagarrienetakoa.